Bai. Arratsaldeon, eta lehenik eta behin barkamena eskatu nahi genizueke, atzerapen txiki batekin hasi garelako, bustita iritsi gara eta larri, baina azkenan hemen gaude eta pozik. Lehenik eta behin, Miguel de Aranburu Gipuzkoako historialarien elkartearen izenean eskerrak eman nahi nizkizueke, bertaratu zareten guztioi, eta baita ere streaming bidez hitzaldia jarraitzen ari zareten hoi, eta ongi etorriak, gaurko prestatu dugun hitzaldi honetara, ezta. Niri poz handia ematen dit, Matin aurkeztu ahal izateak gaur, beste gauza batzuen artean lankide eta laguna ere badudalako, eta tira, esango nuke honezkero gehienontzat ezaguna dela, ezta. Azken bi urteetan, esango nuke edabideak eta edabideak ez direnak ere, goitik bera irauli dituen aztarnategi arkeologikoko zuzendaria dugu, Arantzadi Zientzia Elkarteko arkeologoa, doktore gaia Euskal Herriko Unibertsitatean, eta tira, hasiera batean Pirineo aurreko populamendua, protohistoriako populamendua ikertzen ari da, baina ikusiko dugun bezala askoz ere ikuspegi zabalagoa ere aplikatzen du lantzen dituen aztarnategietan, ezta. Gaurkoan helburua Irulegiko aztarnategia hitz egitea da. Uste dut aztarnategiak aurkezpenik ez duela behar, denontzat ezaguna eginda Kristo aurreko lehendabiziko mendeko esku hori azaldu zenetik, baina egia da aztarnategiak hainbat urte daramatzala, hainbat urteko ibilbidea izan duela ikerketa aldetik, eta egia dela ere bai, epe luzeko okupazioa duen aztarnategi bat izanik, hainbat gai interesgarri dituenak, eskutik haratago ere, ezta? Eta uste dut gaurko helburua dela pixkat ikuspegi zabal hori lantzea eta Irulegiko aztarnategi horrek eskutik haratago zer eskaintzen digun eta zer ezagutza historiko eskaintzen aldizkigun ere ikastea, ezta? Besterik gabe, Matini hitza utziko diot, berak azaldi ezagun nondik nora nahi duen garatu hitzaldia, eta gero izango dugu tartetxo bat, norbaitek galderaren bat edo gairen batean sakontzeko komentarioren bat balu, horretarako aukera ere izango da. Besterik gabe, Matin, ongi etorri zurire eta nahi duzunean. Mila esker, Josu, ez nago ohituta hitzaldiak hola eserita hastea eta gutxiago hola zu bezalako lagunek aurkeztuta, ze lankide zaratagore lagun behar izan, ez? Gaur etorri gian bezala etortzeko. Eta besterik gabe, ni nire tokira altxako naizela, pixka bat hemendik egokiago edo azalpenak egiteko mugituz eta irudiak eta eskainiz. Beraz, Josuk beak aurkeztu nau, netzako plazerra handi bat, eta beak ere eskertu ditu antolatzaileak, eta nik ere ezertan hasi baino lehen antolatzaileak eskertu nahi nituzke, eta Josu berak esan ez duen arren, Irulegin bertan ere lankide badudalako, lankide guztiak ere bai ez, gaur ni ari naiz hemendik hitz egiten, baina beti bezala talde baten izenean ez, eta talde hori gutxitan ikusten da, baina orain behintzat bi kide hementxe gaude gainean ez. Eta besterik gabe, ez den sobera luze egiten eta ahalik eta ulergarrien egiten dudan. Historiaz hitz egitera gatoz, arkeologiaz hitz egitera gatoz, ez? Josuk ongi aipatu du, eskuaz beste aztarnategi bat delako Irulegi, eta edozein gai historiko kokatzerako orduan funtsezkoak dira, guri behintzat unibertsitatean lehendabiziko egunetik hala azpimarratu izan digute, funtsezkoak direla bi koordenatu. Lehenengo koordenatua da espaziala. Eta lehenik horri behiratuko diogu, ez? Ikusten duzue, Irulegi non kokatzen den, halako bidegurutze batean dago, ez dago guztiz Pirineotan, ez dago guztiz Ebro arroan ere, ez dago Kantauriar eremuan, ez dago Akitaniar lautadan, nolabait esateko, ez? Hor tartean dago, bai? Hori bere bizikoa da gero, zenbait gauza hobekiago ulertzeko. Zoom hori pixka bat ampliatu ezkero, ez? Gerturatu ezkero, begirada hori ikusten dugu dagola, bi baiara aurre Pirinear handiren tartean. Iruin herriaren eta Agoitz Irunberri baiaren tartean Taxoareko mendizerran. Eta administratiboki gaur egun Arangurengo
baiaran kokatzen da. Arangurengo baiararen mugan, ikusten duzuen onden, eta Iruñerria ere hor bukatzen da. Bestalderaia Agoizko baiara hasten da. Kokapena berezia da. Ze gainerako Burdinaroko aztarnategi gehienak, Nafarroa erdialdean behintzat, kokatzen dira 500 metrotara, ikusten dituzue, gaur egun herriak non kokatzen diren, kokapenak pixka bat altu, baina hor kokatzen dira, gutxi dira, Irulegi bezala, 800 metrotik goiti kokatzen direnak, eta inguruaren ikusgaitasun hain eraginkorra da hain zabala dutenak, ez? Beraz, kokapena estrategikoa da, eta hori ikusiko dugu Irulegiko garai ezberdinetan giltzarri izango den faktore badela. Ze Irulegitaz hitz egiten hasteko, noski, Burdinaroa dago, baina gaztelu bat ere izan zen, Irulegi mendian. Gustatzen zait beti Irulegi mendiaz hitz egitea eta Irulegiko mendiko aztarnategiaz bere fase ezberdinetan, ez? Eta hemen denbora lerro luze bat duzu, hor, ikusten duzuen goiko lerro hortan 2000 urte dira, bai batean da bai bestean, gu hementxe lerroa pasata hemen geundeke orain. Eta ikusten da, Irulegi gutxi gora bera noiz hasten den, orain bigarren koordenatu garrantzitsu hortan gaude, koordenatu temporalean, denborari begira. Eta ikusten duguna da, kronologiari begiratuz, Irulegi noiz hasten den. 1200, 1200, karbono 14ak beti ditu bere margenak, eta horregatik ez dugu data konkretu bat ematen, ez? Baina hor igotzen dira lehen aldiz, zenbait jende hor igotzen da Irulegira, bertan bizitzera, mendiaren gailur hartara. Gero, Burdinaroko fase ezberdinak daude, bakoitzak bere ezaugarri konkretuekin, aurrerago ikusiko dugu bezala, eta 1000 urtekoa bukatzerako, Kristo aurreko lehen mendearen lehen laurden hortan, hor, habitat hori, bizileku hori, abandonatzen da. Abandonatzen da, eta ikusiko dugu nola eta zergatik, ez? Abandonu horren ondoren, badaude, ikusten duzue, 1000 urteko iato bat edo 1000 urteko hutsune bat. Eta beraz, Erdiaroan gero, 11. eta 12. mendean, erregea aginduz gaztelu bat eraikiko den une hortan, Erdiaroko horiek ez dakite deus, 1000 urte lehenago han herrixka bat egon denik edo zertzegoenik. Baina, beraiek, berdin, gune estrategiko bat bilatzen dutelako, igotzen dira gora, eta haien gaztelua egiten dute. Eta gaztelu horrek irauten du, ikusten duzu, gutxi gora bera, beste 5 mende inguru. 1284an desegiten da gaztelu hori. Eta pixka bat gehiago irauten du, gainean kokatzen duen ermitak. Zerbait gehiago, erritu horrek. Baina, mende batez irauten duen erritu hori ere, hazten da, eta Irulegi bihurtzen da, nekazaritzarako eta beltzaintzarako eremu. Gu, arkeologok eta historialariok, hemen, orain hori dena berriz begiratzen hasten garen arte. Beraz lehen faseari helduko diogu, Burdinaroko herrixkari. Eta testu pixka bat, ez da gehiegi ere, ikusten dugu herrixka hasten dela 2,2 hektarea inguruko herrixka txiki bat izaten, gaur egun gaztelua kokatzen den gailur hori eta azpian duen belaia, baina bukatzen duela 1200 urte ondoren, bilakaera hortan, 14 hektareako aurre hiri, proto-hiri deitzen zaie, aurre hiri gixako bat izaten. 14 hektarea, garai hortan handia da. Kontutan eduki behar dugu, Burdinaroan 0,3 hektareako batazbesteko bat dagoela, herrixka hauetan. Beraz, bada azalera handi bat. Eta beste ezagugarri garrantzitsua edaduraz gain da maila ezberdinen gain jarketa. Justu, 1200 urtez bertan bizitzearen ondorio gertatzen den hori, ez? Eta hori, industu diren herrixketan oso gutxitan ematen den fenomeno bada. Horrek ahalbidetzen digu, ikusten dituzuen, transizio, aro ezberdinen transizio horiek denak ikertzea eta nola ematen diren. Gaur egun Nafarroan, Bizpahiru aztarnategik besterik ez dute olako gain jarketa bat. Eta
Irulegi horregatik ere altxor bada. Hemen dituzue, momentuz, katalogatuta dauden aztarnategi guztiak gaur egungo Euskal Herrian, bai? Gu hor kokatzen gara, gu hemen kokatzen gara, hortxe da, hori da Irulegi, gorriz dagoena, gorriz daudenak nolabait ikertuak izan dira, urdinez daudenak soilik begiratu eta katalogatuak, bai? Ikusten duzue, batez ere mendialdean, ze utxune dagoen, oraindik ikertzeko zenbat lan dagoen, ez? Egia esan behar badut, mapa hau jada zarkitua gelditu da lehen urtetik. Badira beste 2 puntu gorri gehitu behar direna, bai? Bat iparralden, Arribeltzan, eta beste bat Bilbo ondoan Malmasinen. Bai? Beraz, badoa, ez hau zaharkitzea berri ona da. Berriz helduko diot Irulegiko aztarnategiari eta berezitasun horri, ez? 14 hektarea ikusten dituzue, beltzez dagoen eremu guzti hori da, bai, ez soilik goran ikusten den hau, baizik eta beheko eremu hori dena ere aztarnategiaren parte da, eta hori dakigu, lehenik eta behin gu baino lehenagoko ikerlariek, Kastieia dela, Armendariz dela, beraiek egindako lanei jarraiki egin ditugun miaketen ondorioz, eta horren ondorioz, lan horien ondorioz ere, zonifikatu dugu edo eremu ezberdinetan banatu dugu lan egiteko erresago izan dadin, ez? Eta beraz, oso ongi ezagutzen ditugu bat eta bigarren eremua, 3. ezagutzen hasia gara, eta laugarrenak beharko ditu urte batzuk gehiago, ez? Ikusten duzu 14 hektarea ongi ikertzeko, ez dela gauza erresa eta denbora, arkeologiak denak bezala denbora eskatzen du. Baina lehen eta bigarren eremu hori, lehena noski gaztelua dagoelako eta 10 urte pasa ditugulako hori ikertzen, bigarren eremua ongi ezagutzen dugu miaketa metodo ezberdinak erabili ditugulako. Miaketa geofisikoa, lurrik mugitu gabe, lurraren erradiografia gisako bat egitea da, eta beraz hor geofisikariak ikusten ditu kaleak eta etxeak eta beste hainbat elementu. Gero guk lehenik horrelako zundaketa txikiekin baieztatzen ditugunak, edo ezeztatu, kasua kasu. Eta gero, puntuak ikusten dituzue, zundaketenak zein diren, aztarnategia 5 zentimetroko zulo txikiz josten dugu lehenik, eta gero egiten ditugu ohikoagoak diren miaketa zuloak, miaketa zulo txikiak, sakontasunekoak, edo area zabaleko indusketak, garai konkretu bat bilatuz. Hortik ezaugarritzen ditugu, hortik ikusten ditugu, herriskak dituen fase ezberdinak. Eta hemen ikusten dituzue nola zenbait elementu arkeologikok, zeramikak adibidez, nola garai bakoitzean zeramika mota konkretu bat egiten den, horrek laguntzen digun, bertan ikusten ditugun fase ezberdin horiek hautematen eta kronologiak begiratzen. Baina ez da aski hori, ez? Eta gaur egun oso ezaguna den karbono 14 bitartezko datazioak ere egiten ditugu materia organikoan, hau da, ezurretan, hazietan aldela, eta hor ikusten duzu ere, hain justu zeramiketan ikusi duguna, hemen ere ikusten dugula, ez? Kristo aurreko 1200-1200 hortan duen hasiera hori, eta nola doan, 1000 urtearen aldaketa hortaraino. Horrek arkitekturan ere badu bere isla, eta hemen ikusten dituzue, goian ikusten dituzuen lehendabiziko fase arkitektonikoko aztarnak zein diren. Horiek daude, egun ikusten diren horien azpian. Eta soilik toki konkretu batzuetan bakarrik ikusi alditugu, sakondu dugun toki horietan, hemengo eremu hontan, eta hemen, sakontasuneko zuloak egin ditugun hortan. Horien gainetik, hurrengo faseko aztarnak daude. Begiraia da, berriz ere atzera joan da, hemen nola ikusten diren, pareta zuzenak, zenbait poste oinarri, pareta bat ere zirkularra dena, beraz, hirigintza eredu bat ikusten da, eta gainean, jada, hor kokatzen gara, bigarren burdinaroa deitzen zaion hortan, hor, ikusten dugu beste hirigintza eredu bat, hemen, jarraitua izango dena, ondorengo
fasean. Ze, adibidez, hemen ikusi duzuen pareta hori, aurreko fasekoa da, berrerabiltzen dute. Eta orientazioa, eta norabidea, muruen norabidea, eta neurriak ere, aldatzen badira ere, zertxo bai neurriak aldatzen badira ere, berrerabiltzen dituzte lehengo paretak. Beraz, hau beste edozein aztarnategitan kontinuidadetzat edo jarraikortasuntzat jo daitekeen gauza bada. Beraz, ikusten duguna da, hemen, azken fase hontan, ikusten dugun hirigintzak badituela sustrai batzuk beherago, ez? Eta Irulegin jendea bizi izan den hortan, egon dela nolabaiteko jarraikortasuna. Han ateratzen zaizkigun gauza guzti horiek, erakusten digutena da Burdinaroko jendea nolakoa den, ez? Eta ikusten duguna da, lehenik eta behin, toki defentsibo baten bila joaten direla. Eta hura, defenditzen dute, ez da soilik toki defentsiboa eta ikusteko, baizik eta harresiak ere eraikitzen dituzte, eta defentsarako prestatzen dute. Eta horrek erakusten digu gerlaria den jendarte bat, gerra oso presente dagoen jendarte bada, batez ere, ja bigarren Burdinaroan, baina aldi berean landatarra dena, nekazaritzan eta abeltzaintzan oinarritzen den jendarte bat, eta noski artisautzari ere ematen diona, ez? Eta guzti hori dena, 1200 urte horietan zehar, herrixka txiki bat izatetik, pasatzen da, aipatu dizuedan, lehen aurre hiri gisako batera. Hiri deitzea asko litzateke behar bada, Europako ikerlariak haien artean eztabaidan ari dira Burdinaroko lehen aurre hiri hauei hiri deitu dakiekeen edo ez, baina horregatik badazpada aurre hiri deituko diegu, eta hemen ikusten duzu, ez? Defentsa naturalak, nola dituen, harresi naturalez inguratuta dago Irulegi, baina harresi artifizialak ere bere puntu ahulenetan eraiki zizkieten, ez? Eta hemen ikusten duzuen harresi hau honek 6 metro zabal ditu. Eta normalki 3 metro, 4 metro zabaleko harresiak izaten dituzte. Kasu hontan ikusten da aztarnategiak bazuela barnean zer babestu. Eta seguraski ez ziren aztarnategiko biztanleak bakarrik izanen harresi hau honen lanketan arituko zirenak, harresi hau altxatzen ariko zirenak, baizik eta eskualde zabal bateko biztanleak. Edozein mehatxuren aurrean, denak bertan babestuko ziren seguruenik ere. Materialei begira, hau 2023ko irudi bada, baina urtero baditugu antzeko irudiak, ez? Ikusten dituzue zenbat material mota agertzen diren, eta denak bakoitza, material bakoitza ere, kokatzen ditugu zehaztasunez non atera den. Ikusteko haien arteko harremana, eta horrek esplikatuko digulako seguraski toki bakoitza eta eraikin bakoitza, eraikin bakoitzaren funtzioa eta batez ere zer gertatu zen, material hau denak hor gelitu zirenean. Bere biziko garrantzia du, material bakoitza bere toki konkretuan kokatzeak edo georreferentziatzeak, ez? Eta horregatik, lana handia da, baina irudi honetatik abiatuta gero ahal izango dugu berreraiki bertan zer gertatu den. Bizileku bada, ez da nekropoli bat, ez da hilerri bat, hilerriak Burdinaroan kanpoan dituzte, eta hilerriak Burdinaroan Kristaurreko 900. urte ingurutik nekropoli hauek erraustegiak dira, errausten zituzten hildakoak, mendialdean, Pirinio aldean batez ere harrizko zirkuluetan horiek ezagutuko dituzue, kromletxak eta baratzeak deitzen zaizkien nekropoli horiek badaude alde batetik, baina Ebro arroan badaude errausketa zelaiak deitzen direnak, gauza oso antzekoa dena, baina zelaietan eta pixka bat juntuago, gauza hilobi guztiak juntuago agertzen dira, ez? Hori nekropolietan
Baina bizilekuetan ere, tarteka, erritu berezi bati jarraiki, topatzen ditugu hildakoen aztarnak. Eta hemen ikusten duzue, Irulegiko etxearen azpian, hain justu hau lehen Burdinaroko etxe bada, eta etxe horren azpian agertu zen Aurjaio berria. Hemen gutxi gora bera berreginik nola izango zen haur horren ehorzketa. Aipatu dizuet, Burdinaroan hildakoak erraustu egiten direla, ez ehortzi, baina Aurjaio berrien kasua berezia da, ze nolabait ez zuten oraindik bazuten erritu bat pasa, adinagatik izan edo ez dakigu zergatik, baina haurroiek ez ziren oraindik erabat pertsona oso konsideratzen, eta horregatik erritua ezberdina zen, ez ziren errausten. Aldi berean, ez ziren animaliak, ez ziren animaliak bota eta uzteko, eta horregatik etxeko eremu sakratuan, baina eremu pribatuan, hor lur ematen zitzaian. Eta hor dugu, Irulegin ere horren lekukotza. Artisautzari ere ematen zioten, aipatu dut. Hemen jarri dizuet zepa bat, burdina lantzean sortzen den zaborra edo, ez? Aprobetxatzen ez den, burdina erauzi ondoren, aprobetxatzen ez den elementu hori. Hemen bat dago, baina kiloak ditugu. Beraz, hasiera-hasieratik ikusten dugu Irulegin ari direla metalgintzan lanean. Eta noski, arragoa bat, hau da krisol gazteleraz, burdina urtzeko erabiltzen den elementua, eta baita burdina lantzeko zenbait elementu ere. Zeramika ere bai, noski, gaur egun plastikoa daukagu edonon, baina garai hartan zeramika erabiltzen zuten, material organiko haunitz ere bai, galdu dena. Egurrezko ontziak, xestoak, larruzko elementuak guzti hori dena usteldu da eta galdu dugu, baina zeramika ez da usteltzen eta hor gelditzen zaigu, ez? Eta hor ikusten ditugu garai zaharragoko zeramikak edo berriagokoak, ez? Hemen aurtengo lehengurteko irudi batzuk, ez? Nola agertzen diren. Gero guk berregiten ditugu eta oso politiak dira, baina txiki-txiki eginda zentzen zaizkigula. Eta noski, agertzen zaizkigu bertako zeramikak, eta batez ere mendi aldera eta akitaniar jatorri aldera eramaten gaituzten zeramikak, hemen irudi honetan ikusten duzuen bezala, baina agertzen zaizkigu ere kanpotik ekarritako zeramikak. Kasu hau kanpaniense bada, Italiatik ekarri zutena, Kristo aurreko 120 eta 375 urte artean. Hoiekin batera datoz, anfora zati batzuk, Adriatikoak eta Italikoak ere bai, ardoa eta olioa ekartzen zuten hauetan. Beraz, ikusten duguna da, Irulegiko herrixkako azken biztanle hauek bedere, badaudela Mediterraneoari begira, eta iristen zaizkiela, bertako produktuak, eta pixka bat ari direla erromatar influentzia hortan, edo erromatar sare hortan txertatzen. Baina ikusten ditugu ere, beste zenbait elementu, hemen ikusten duzuen hau bezala, pixkat bitxia dena, behirazko brazalete baten zati bada, hemen ikusten duzuen hau. Hemen Gipuzkoan Basagainen ere agertu dira Pirineoetan, baina hauen jatorria Erte Europan dago. Hau, Burdinaroko amaierako garaian batez ere loratzen den tailer sare bateko elementu bada. Eta seguruenik importazio bat, kanpotik etorria. Ez soilik ikusten duzu, ez daude soilik Mediterraneora begira, Erte Europara begira ere badaude, eta badaude guk egun nazioartea deituko genion hortan txertatuta. Baina berriz, oinarrietara jozkero, jendarte landatar bat ikusten dugu. Batez ere, etxe bakoitzak erakusten digu, baduela bere eskuzko errota, eta etxe bakoitzean agertzen zaizkigu zereala biltzeko tresnak. Iruñerrian gaur egun zereala ikaragarri lantzen da, pentsa dezakegu Burdinaroan ere ala landuko zutela, azitxo batzuk eta zerealaziak eta berreskuratu ditugu, sutondoan erre direnak, baina
horiek oraindik aurrera begirako ikerketak eskatzen dituzte, ez? Baina bai ikusten duguna da, funtsean ez dugu antzi behar, ikusten ditugula, ez? Artisautzak eta gerra eta bar, baina funtsean nekazaritzari eta beltzaintzari loturiko jendarte bat dela. Eta horrek markatuko duela beraien egunerokoa, beraien egutegia, eta horrek markatuko duela beraien bizitza orokorrean. Noski, nekazaritza esan dizuet, abeltzantza hemen dugu, beraiek jandako animali ezurrak gero kalean botatzen zituzten, eta guk ezur horiek ikertuta jakin dezakegu zer jaten zuten, baina baita ere bigarren mailako produktuak, baita ere jakin dezakegu batez ere behiak eta idiak eta topatu ezkero, zenbait ezurretan, lan egitearen ondoriozko markak ikusi ditzazkegu, eta beraz hor gehi tirakai erabilitako animaliak, berdin ere adinari begira, arditarren adinari begira ikusten ditzakegu, artilea erauzten zitzaien, seguraski, edo ez, edo oso arkume soilik agertzen badira, horiek ez dira esnetarako, ez? Beraz, holako ikerketa lerroak ere baditugu martxan, eta espero dugu, ez? Leheno baino beranduago, gai hauen inguruan sakonago ere solastu alizatea. Eta noski, irulegi ikusten dugu, jendarte landatarra, irulegikoek lurra lantzen dute, baina badira Aranguren baiaran ere, hemen ikusten dituzuen puntu guzti horiek denak, horiek dira etxaldeak. Eta etxalde horiek nekazaritza lurretatik puskaz gertuago daude, irulegi bera baino. Beraz, paisaia ez dugu imaginatu behar soilik herrixka gotortuz osatuta, herrixka gotortu hauek behar bada gune referente ziren, baina paisaia ikusten dugu jada oso habitatuta eta oso eraldatuta, batez ere, aipatzen dizuen bezala, nekazaritzari eta abeltzaintzari begira. Eta esan dizuet aurre hiri gisa definituko genukeela, ez? Planifikazio garbi bat ikusten zaio irulegiri. Hemen ikusten duzue kale nagusia, eta gero kale nagusi horri jarraiki, bai alde batera bestera, badakigu hemen ere badirela, eraikinak. Eta kaleskak ere bai, beste kontrako noranzkoan. Galderak barkatu, baino... Horiek galdera oso garrantzitsuak dira, favorez galderen txandari utziko dizkiogu, nahiko lan baut eta koherente xamar hitz egin ahal izaten, baina galdera oso ona da urarena, ura gauza erabat beharrezkoa da. Ikusiko dugu gazteluan nola egiten zuten, herrixkan ura nola biltzen zuten, likidoak biltzen zituztela badakigu, anforak hor daude, zeramika ontzi handiak badaude, likidoak biltzeko, ez du zertan ura izan diteke ere garagardoa, izan diteke ere beste edozein edari, anforetan ardoa eta olioa ikusi dugu, baina noski ez dugu oraindik baztertzen urputzu bat topatzeko aukera. Are gehiago, usaia hartu adiogun gutxi gora bera non egon daitekeen, eta erakutsiko dizuet zergatik, ez? Beno, irisareaz ari ginen, eta irisarea ikusten duzue, kale nagusia, beti gora antolatuta, eta etxeak beste noranzkoan. Eta etxeak daude bata bestearen gandik bere izita. Ez daude, paretak ez dituzte elkarbanatzen. Eta paretak ez elkarbanatzea, badirudi zerbait garrantzi gabekoa dela, baina Ebro arroan, Burdinaroan, paretak beti elkarbanatzen dituzte. Eta etxeak gainera harresien aurka ere egiten dituzte, harresien kontra, harresien paretak baliatuz. Irulegin ikusten dugu beste hiri eredua dela, beste hirigintza eredua dela. Ez dakigu oraindik hirigintza eredu hau beste tokietan errepikatzen den, edo ez? Ze, Baskoien eremuan, hau behar bada ez dizuet aipatu hor puntu asko ageri ziren mapa hortan, baina Baskoien eremuan oso aztarnategi gutxi ikertu dira, irulegi bezala, area zabalean. Da beraz, oraindik ere, irulegirekin alderatzeko informazio gutxi daukagu. Baina, baliteke
hirigintza mota hau nahita egina egotea bertako aldapagatik eta bertako orografiari egokituta egoteko. Edo nola ere, ikusten dugu Ebro arrotik desberdintasun nabarmenak badituela. Eta etxeen plantari begiratuta, etxeen oinplanoari begiratuta, ikusten dugu, hemen 3 induztu ditugu, hau aurten lehen urtean induztu genuena, hau lehenik induztu genuen hori, eta iparraldera duena. Denek dituzte, 70 metro karratu inguru, 73, 11 eta 71 ere bai, beraz gaur egungo kasik pixu baten edadura bera, ez? Baina hemen, noski, ez ziren bizpahiru biziko, baizik eta familia zabal bat biziko zen, nekazal familia zabal bat biziko zen, eta ikusten duzuena da, kaleari eta hirigintza orokorrari jarraiki, hori bai, hori errespetatzen dute, baina bakoitzak bere etxea egiten duela pixka bat gogoak ematen dion bezala. Eta denek dituzte elementu bereziak, etxe honek badu sekulako arlauzaz egindako zoru bat, oso berezia dena, eta parekorik topatu ez dioguna, etxe honi zer esanik ez, sarrera hortan dituen arlauza handi horiek, eta 3. honek berriz, sarrera monumental bat dauka, ere bai. Beraz, ikusten dugu, etxe bakoitzak bere berezitasunak, baina denek ere patroi konkretu bat jarraituz, orientazio konkretu bat, eta neurri batzuk ere bai, ez. Eta paraleloi begira ikusten duguna da, ez dela, hori ez da Ebro arroko hirigintza, baina ez da ere eredu erromatar edo italiko bat. Hemen ikusten dituzue bi eredu horiek dira Burdinaroko Ebro arroan zeuden bi hiri indigenetan, iberiarretan, erromatarrei kopiatuta egindako bi etxe, nagusi, patio batekin erdian eta bar, eta ez da hirigintza mota hori Irule egin duguna, ez da oinplanta mota hori, baizik eta ikusten da gehiago lotua dagoela bigarren Burdinaroko, hemendik ez dakit ikusten duzuen, oparean jartzen nahi zen, gehiago lotzen zaio Burdinaroaren amaieran dagoen hirigintzari oro har Iberiar penintsulan. Hemen ikusten duzue, kale nagusia nola den, baditu 3 maila, lehenik harri txiki hauek jarri zituzten, gero lokaztu eta arlauza handixoagoak, eta gero gehiago lokaztu, eta jada arlauza handi hauek gainean ibili ahal izateko. Hori gauza oso ohikoa da, erromatarrek ere egiten zuten noski. Eta uraren kontuari helduz, ikusten duzu hemen, hau estraka bada, kaleska bada, eta kaleska hontan topatu genuen, hemen duzu pareta, eta pareta honi apoiatuta nola ikusten den, horren kontra, babesteko arlauza hilada luze hau edenak, ez? Eta honek egiten duena da, ura datorrenean, pareta babestu eta ura gidatu. Goitik bera, hortik aldapa beruntz da, eta beraz, ura nola bait, baina kale txiki horien bitartez, ari dira kanalizatzen eta ari dira gidatzen. Beraz, seguraski urputzua ez da angoian egongo, urputzua egotekotan behian egongo da, baina bideratzen ari badira, baditugu susmoak, seguraski ura nonbait bideratzen ari direla, ez? Ikusiko dugu, etorkizunean ia putzu bat edo zerbait topatzen ahal izango dugun. Ze badira, putzuak badira Burdinaroko zenbait herrisketan, Arabar Errioxan bat aurkitu zen, eta beste zenbait tokitan ere bai. Baina, egia da, baskoien eremuan oraindik, diodan bezala, ez dela holakorik topatu. Sorpresa bat gehiago izango litzateke, hau sorpresa on bat ere izan zen, eskailera hauen agerpena, sarrera monumental batekin, eta agertu zen egunean ere esan genuen bezala, harrizko eskailera batzu dira, ez da beste munduko ezer, baina topatu diren harrizko eskailera zarrenak dira. Eta beraz, bere garrantzi arkitektonikoa badu, ze etxe hau bermoldatu zutenean, eman nahi izan zioten sarrera monumental bat kale nagusitik zuzenean.
lehen ez zuena, lehen hemen zuen sarrera, eta gero sarrera hemendik ematen diote, kale nagusiti zuzenean. Beraz, bada hor erakuste nahi bat ere, ez? Hemen 6.000 etxea, irikita, leirek egindako marrazkei eskerrongi ikusten duguna, nola badituen gela ezberdinak, eta bere funtzio ezberdinekin. Eta aztarnategia bera, hirigintzaz mintzatu ondotik, aztarnategia bera ez da hori bakarrik, lurraldea ere bada, 6 zenbaki hau litzateke Irulegi, eta hau da Javier Armendarizek bere 2008ko tesian proposatzen zuen eredua, ez? Badirela Iruin herrian 4 herrixka handi, Irulegi horietako bat, artikulatuko dituena, ez soilik lehen erakutsi dizkitzuedan etxalde horiek, baizik eta beste herrixkak ere bai. Ondoan dituzten beste herrixkak ere bai. Eta mota hontako aurre hiriei, erromatarrek opidum deituko diote. Horregatik, Javier Armendarizek opidum deitzen dio, guretzako opidum deitzea behar bada askotxo litzateke, ez? Ze opidum bat izateko behar bada Ebro arroan 20 hektarea, 40 hektareako hiri bat ukan behar dugu, topatu behar dugu, baina egia da ondoan duen errealitateari begira, 14 hektarea ikaragarria dela, kontutan edukita, puntu guzti hau edenak ze edadura txikia duten, aztarnategi horiek ze edadura txikia duten. Beraz, opidum deitzea, zentzu hortan behintzat, ongi ikusten dugu. Eta burdinaroaren amaiera hontan, topatzen ditugunak dira, aldi berean, lehendabiziko populuen aipamenak, lehendabiziko etnia edo herrien aipamenak, ez? Eta horien artean, baskoiena. Ze galdera on bada beti, ez? Zeintzuk dira baskoiak, nortzuk dira baskoiak. Baskoiak dira, herri bat, erromatarrek hala deitu zituztenak. Ez dakigu beraiek behaien buruari nola deitu zieten, o nola deitzen zieten. Baina erromatarrek baskoi deitu zieten jende hauei. Eta hemen dituzue ez soilik baskoi, baizik eta ondoan ageri diren beste herriei izena eman zieten egile ezberdinak, ez? Eta hemen duzue Ptolomeok zerrendatutako hiri guztiak hemen dira, bai? Baskoi hiri bezala hartuak direnak, eta horren ondorioz dakigu haien lurraldea gutxi gora bera zein izanen zen. Eta ikusten duzue, hemen urdinez, baskoien eremuaren lurraldea gutxi gora bera zein izanen zen, eta nola Irulegi kokatzen den eremu horren erdian. Baina noski, kanpotik zer idatzi zuten, baskoien inguruan, baina garrantzitsua da jakitea ere, bertan beraiek zer idatzi zuten. Eta hontan, ikusten duguna da, orain dela gutxira arte, hauek zirela, iturri epigrafiko gutxi horiek zenbait txanpon, ikusten dituzu hemen batzuk, Andeloko mosaikoa, Likineren mosaikoa, badira hemen bardeetan eta Herriberrin agertutako 2 pieza ulertzeko ikaragarri zailak direnak, puskatuta ageri direlako, eta Arangurengo brontzea. 80. hamarkadan Zaragozako museoan agertu zena kolekzio pribatu batetik. Baina Arangurengoa dena. Irulegi Arangurenen dago, ez dakigu brontze hau zehazki Irulegin topatua izan zen, edo ebatxia izan zen, edo Aranguren bertan. Gaur egun Irulegin agertu dena ikusita, pentsatu dezakegu seguraski bertatik ebatxia lapurtua izan zela. Baina horietaz gain, eta eskuaz gain ere noski, agertu zaizkigu Irulegin idazketari loturiko zenbait elementu. Zeramiketan ikusten dituzuen hemengo izki horiek, estilusak, eta txanpon batzuk ere bai. Hau zehazki nahita jarri dute, T maiuskula hori duelako hor.
baskoierari dagokion T maiuskula hori hor duelako. Eta zeramika mota hauek Ebro arroan 100 agertu daitezke hiri batean, guri momentuz 2 azaldu zaizkigu eta ez da gutxi, ez? Baina honekin ikusten duguna da idazketa etzela Irulegiko baskoiei urrun gelditzen zitzaien zerbait, etzela pieza bakar batean idazteko gauza, baizik eta jendartea oro har biltzen zuen gauza bat zela. Ze ikusten ditugu, funtzio politikoa izan dezaketen, eta ekonomikoa biztan da, baina funtzio politikoa, boterea erakusten dutelako, funtzio politikoa erakusten duen elementu bat, ikusten ditugu funtzio ekonomikoak erakutsi ditzaketen elementuak, eta hemen eskuarekin ikusten dugu ere funtzio erlijioso bat izan ditzaken elementu bat. Beraz, ikusten dugu idazketa etzela zerbait gutxi errotua, gutxi txertatua jendarte hortan, baizik eta hartzen zituela beraien bizitzako elementu eta alor oso garrantzitsuak. Eta hemen eskua, etzen eskuaz hitzaldi hau, baina eskua noski agertu beharra zegoen, ez? Idazkera baskoiaren lehen lekukotza da, ikusten duzu testu bat, hasi eta buka, honen inguruan asko idatzi da, eta nik uste asko idatziko dela, eta asko esan da. Beraz ez naiz gehiegi hontan sartuko. Bai pixka bat idazkerari dagokionez azpimarratu nola orain arte Belazak eta proposaturiko hipotesi horiek berrestera datorren zerbait dela, baina bertze gauza bat dela eskuaren hizkuntza. Idazketari dagokionez ikusten da dela iberieratik eratorritako edo eraldatutako, iberiera eraldatuta sortutako idazkera bat, latinaren aurrekoa, eta beraz ez da iberiera idazteko, baizik eta beste hizkuntza bat idazteko da. Orain, beste hizkuntza hori zer den, hori hizkuntzalariek beraiek esan beharreko gauza da, noski Joakinek eta Gorrotxategik egungo euskararen aurrekariarekin loturak ikusten dituzten arren, eztabaidan dagoen gauza bada, beste batzuk ez dituztelako hala ikusi, eta hori, denek, filologo guztiek eta dioten bezala, testu gehiago behar direlako, horrelako eztabaida horietan, helduleku gehiago edukitzeko, ez? Beraz, ez dakigu, Irulegiko eskuan dagoen hizkuntza hori euskararen amatxi, lehengusina edo bizilagun hurbilekoa den, baina testu bat bada eta arkeologoi behintzat asko esan digu, eta batez ere eman digu itxaropena gehiago topatzeko da gogoare bai noski. Beraz hemen, aipatzen dizkitzuen kontu horiek eskuaren inguruan, eta noski egin genuen lehendabiziko gauza zen eskuari berari, arkeologoaren begitatik, testutik haratago esku bat delako, paraleloak bilatzen hasi, ez? Eta hemen topatu genituen, batez ere Ebro arroan, Iberiar munduan agertzen diren esku hauek, lastima, baina bat bera ere idatzi gabe, naiz eta hemengo monumentu honek badituen, ez? Bere idazketak hau Iberiar garbian, ez? Gure interpretazioa ondoko hau da. Sarreran topatu genuen, hiltzatuta egon zitekeen zulo batekin, eta gaina ikusten zena, hiltzatuta egon zena, habe baten azpian, eta beraz ikusgai jendeak ikusteko. Ikusi duzu idazketa ez dela elementu bat, ez dela gai bat Irulegiko biztanlei urrun gelditzen zaiena, baizik eta seguraski batek baino gehiagok jakin entzuelako idazten da irakurtzen, hau ikusteko eta erakusteko eginda dagoen elementu bat dela. Ez da testu ekonomiko bat, ez da zerrenda bat, ez du numeralik, ez da testu politiko bat ere, ez da hiritartasuna emateko edo gisa antzeko testu bat, beraz, seguruenik testu erlijioso bat da. Eta zorion
bezalako hitz batekin hor hasieran, seguraski hortik lotu dugu. Testu apotropaiko bat, ongia erakartzeko eta gaizkia uxatzeko. Hori lehen hipotesi gisa. Eta hemen, noski, hau ez nuen zertan jarri, baina gustatzen zait lan bikaina egin zuelako Joseba Larratxek, gustatzen zait jartzea. Ongi laburbiltzen duelako, bertan egin genituen lan guztiak. Beraz, topatzen dugu, kulturalki oroar harturik, nun kokatzen garen, Irulegi hor dago, Baskoiak Itaniar eremu kultural zabal horretan, baina erromatarren aipamenak hartuta, ikusten dena da, sekulako herri edo populuen mosaiko zabal bat dagoela. Eta herri guzti hauek, nolabait omen dituzue Atesen bukatzen diren Akitaniar, Zesarrek aipatzen dituen Akitaniar herri guzti horiek denak, hemen jarri ditut hiru horiek, Eneko Iriarten lanari jarraiki, ez dakigulako zehazki Baskoiei eta Akitaniarrei lotu edo Kantabriarrei lotu, baina zalantza hori argitzeko ere, Baskoien eremuan bezala testuak beharko genituzke, eta ez ditugu momentuz. Baina ikusten duzuena da, badirela mosaiko hontan herri haunitz, eta batzutan beraien artean aliatzen direnak, liga zabalagoak sortzeko, Akitaniarren kasuan bezala, eta beraien artean harremana badutenak, ez? Naiz eta berdintasunak bezalaxe, desberdintasunak ere badituzten. Eta guzti honek eramaten gaitu, noski, erromatarrek beraiek idatzi zutelako herri hau ez, erromatarren etorrerak berak eramaten gaitu mundu honen amaierara. Eta hor, bada data bat, dena 1779 dela Grakurrisen sorrera, eta Gudu Zeltiberiarren gatazka hoien ugaritze hori, horrek, Grakurriz gaur egungo Alfaro da, Errioxan dago, hor, erromatar hiritarrak kokatzeak, jada, eragingo du, hain garai modernoan, garai hartarako, eragingo du Baskoiak jada sartzea erromatarren orbita hortan, ez? Eta horren lekukotza hementxe daukagu, ez? Suntxiketa bat, herrixkarena, suntxiketa orokorra da, sua, baina noski armekin batera. Ze sua izan ziteken istripu bat, baina arma unitz agertzen zaizkigu, erabiliak izan direnak, eta beraz, suntxiketa eta armak batera hartu ezkero, ikusten dugu eraso bat pairatu zutela Irulegiko biztanle hauek. Aurten ere topatu ditugu zantzu horiek, eta horien testu ingurua ondoko hau da. Erromatarren arteko guda zibil bat. Lehenik Mario eta Silaren artean eman zen guda zibil bat, eta Sertorio, mendu zuen hau, 82an Hispanian gobernadore zela, Silak Erroman estatu kolpea eman ondoren, Sertorio bertako indigenen laguntzarekin altxa, eta senatuari aurre egin nahi izan zion, eta senatuak Pompeio bidali zuen, lehenik Metelo bidali zuen, baina gero Pompeio egin zen famatu, eta bi hauen arteko gerra, Iberiar penintxula guztian edatu zen, bereziki Ebro arroan ere burruka haunitz egon ziren, eta garai hortakoa da Baskoien lehendabiziko testigantza, eta garai hartakoa da Irulegiko suntxiketa. Ze Arangurengo brontzea, ez dakit horitzen zereten, nola erakutsi dizuedan, eta 80. hamarkadan agertu zela, baten batek ebatxita kolekzio pribatu batetik Zaragozako museoan, hemen dauden bi abaia jaurtigai horiek ere agertu ziren, Arangurengoak dira, berriz ere ez dakigu Irulegikoak diren, ala Irulegitik botata, edo Irulegira botatakoak diren, baina Arangurengoak nola nahi ere, eta idatzita daude, eta hoxe jartzen du. Sertorioren propaganda. Gaur egun ikusten da, misiletan nola idazten dituzten, behitu noiztik datorren kontu hori.
Hori da, erromatar bat ikusten duzu hemen, bere jaurtigaiarekin. Eta ondoko mapara eramaten gaitu, bitu zenbat kolore eta zenbat data. Erroma hasten denetik, hor duzu, 500ean, nola iristen den gure Pirinear eremura, eta beraz, gaur egungo Euskal Herria den eremu hortara iristen da garai ezberdinetan. 72a jarri dut, Sertoriar gerrak 72an bukatzen direlako, ez? Baina hor baditugu Zesarren, Galiarren konkistan Akitaniarrak menperatzen dituen 56 hori dugu, iparralderi hori dagokiona, eta batez ere, egungo Euskal Autonomia Erkidegoari dagozkion datak horiek dira, Zesarrekin 54an eta 29an Augustorekin. Gerra Kantabriarretan. Beraz ikusten dugu, pixkanaka eta ez erabat iristen den konkista ezberdin batzuen ondorio dela gure herrian erromatarren etorrera eta erromatarrekin bertakoek dituzten elkarrekintzak. Eta hauen bigarren faseari helduko diot, asko gehiago luzatu gabe, bigarren fasea handiari, 1000 urteko hiato baten ondorioz, horren ondoren, igotzen dira Erdi Aroan 11. mende amaieran eta 12. mende hasieran, ongi ez dakigu hor tarte hortan, errege aginduz berriz ere Irulegin gotorleku bat egitera, baina orain ez dituzte herriskak egiten, garai honetan Erdi Aroan ja ez dira herriskak egiten direna dira gazteluak. Eta hala egiten dute, arrokan kokaturiko gaztelu bat, eta berezia dena ere bai, ze hemen ikusten dituzue, hauek dira, ez dira Nafarroako Erresumako gaztelu guztiak, baizik eta industu direnak, ikertu direnak. Ikusten duzue, berez askoz gehiago dira, baina ikertu direnak hauek. Eta hau ere, toki garai hortan, estrategiko batean, ikusten duzue, Pirineotara doan abelbidea zein den, eta nola justu Irulegi kokatzen den hor bertan. Milagrotik Aezkoara doan pasabidean bertan. Eta lanean hasi ginenean, hasi zirenean, ni oraindik ikasle nintzelako, zuzendari bat baino gehiago pasagarelako bertatik, ikusten duzue dorre nagusiaren eta harresien derrunbeak hor non dauden, ikusten duzue pertsonaren tamaina zein den, ez? Hori denak kentzea izan zen lehendabiziko lana, eta lehendabiziko urteetako lan hori, pixkanaka egiten joan zena. Gero etorri ziren, behin derrunbe hori kenduta, tokian sakontasuneko indusketak egiteko aukerak, dorre nagusiaren sarreran, ondoko barnealdeko geletan, eta bertan, ikusten duzue ja, pixkanaka, poliki egin ohi dugun bezala, Burdinaroan ere bai, indusketa hauek. Baina hemen ere bai, karbono 14 erabili genuen, horregatik egiten dugu berriz ere ez, 11. mende bukaera, 12 hasiera hori, badaukagulako karbono 14 bitarteko datazio hori, eta han izango zuen sorrera, baina sorrera izango zuen soilik dorre honek, dorre nagusiak. Eta tipologia oso berezi bada. Proan amaitzen den, itxasontzi baten muturra dirudi, proan amaitzen den dorre pentagonal bada. Eta holakoa, gaur egungo Nafarroan, hauxe bakarri dugu. Baina garaiko Nafarroako erresuman, hor Hueskako zenbait lur ere sartzen ziren, eta gehiago ere badira. Eta zergatik justu Nafarroan eta beste tokietan ez? Frantziatik hurbil dagoelako. Eta Frantzian, hain justu, hemen ikusten dituzu zenbait adibide gehiago ere, Frantzian hain justu sortu zen dorre hauek egiteko moda. Eta moda hau sortu zen frantziarrak gurutzadetan Konstantinoplara iritsi, eta Konstantinoplako harresiak horrelakoak zirelako, puntan amaitzen zirelako. Hoiek ikusi ondoren, Frantzian hasi zirelako horrela dorre horiek egiten, eta Nafarrek ondoan zituzten ez, beraiek ere hasi zirelako pixkanaka, gero ikusten duzue, zabaldu zela penintxula guztian zehar. Dorre bezala hasten da, baina ez da gaur egun ikusten dugun gaztelua, gaur egun ikusten dugun gaztelua
zabalagoa da, eta beste arkitektura itxura badu, ez? Eta hori ikusi ahal izan dugu hormetako irakurketak eginez, nola, eta noski, artxiboan ere bai, hor begiratuta, nola 14. mendean eta 15. zehar ere, hainbat obra egiten dituzten gaztelu hau egokitzeko. Eta lehenik dorre txiki hori bazen, gero bihurtzen da, ikusten duzu, laukizuzen gisako gaztelu bat, honek ja bai badu, pixka bat gaztelutik dugun ideia hortatik hurbilago dago, hemen dituzue bi adibide kanoniko, 5 dorre zirkularrekin sortutako gaztelu bat, dorre nagusi baten inguruan. Noski badauka bere kapera, eta badauka bere urputzua. Hemen bai, hemen topatu genuen, urputzua, litro andana bat kabitzen dena, baina artxiboetan ikusi dugunez, bertako gazteluzainak eta bazituen bizpahiru soldadu, hor ziren bizi zirenak gazteluzaina, bere semea, eta normalki 3-4 gehiago biziko ziren bertan, ura baino gehiago edaten zuten ardoa. Eta erregeak ordaintzen zuenez, guzti hori dena zerrendatan dago, eta ikusten dugu, ez zuten gaizki pasatzen hangoian. Harresiak ere bai, eta zenbait elementu, ez? Sarrera nagusia iskin horretan kokatuta, oso irisgarria ez den iskin batean, hain justu defentsarako egokiago den toki bat. Ez da gaur egun lasai paseatzeko toki bat, baizik eta etxaia bultzaizo batekin amildegian bera botatzeko toki batean dago. Labeak ere bai, bertan bizi zirelako, bertan sukaldatzen zutelako, bai? Eta hemen ikusten duzue fase ezberdinak koloreetan jarrita eta ordena eman da, nola 500 urte horietako historia eta bilakaera ere ikertu aldugun. Hau da, gaur egun Irulegiko gazteluak duen irudia, eta irudia hau da 15. mende amaierako gaztelu bat. Hor gelditzen da, herrixka Kristo aurreko lehen mendean izoztuta gelditu baldin bazen, gaztelua 1984an gelditu zen izoztuta, 1512ko konkistaren justu aurretik. Zaharberrikuntza lanak, auzolan asko, herrixkan bezala, eta horren ondorioz gaur egun bisitatu daiteke. Baina elementuak ere agertzen dira, berriz ere bertako gotorleku honen izaeraz hitz egiten digutenak, gezipuntak, baleztapuntak, baita ere elementu hauek holakoxe txaleko gotortu batzuk jantziko zituzten, seguraski plaka brigantinar hauek, berriz ere hauek ere nekazal jendarte badira, ez dugu antzi behar, nekazaritzak ze pixu duen naiz eta gotorleku bat izan, eta hauek bai, gehiago egiten zuten, abeltzantzan aditu baino gehiago egiten zuten ondoko nekazariei abereak hartu. Zeramika erabiltzen zuten, bistan da, sukaldatzeko, mantentzeko, denetarako, eta baten batek ere, bere pitxiak ere galdu zituen Irulegin, ez? Hau da, ezpata baten gerrikoa, ezpata gerrikora lotzeko elementu bat, txanpon batzuk ere galdu zituzten, ez gehiegi eta ez dira aberatsak ere, baina guri kronologia asko ematen digu. Eta zenbait elementu ere bai, hau kaperaren harrien azpian topatu genuen, seguraski erlikia gordetzeko kutxa batena izan daiteken apaingarri bat ezala. Gaur egun hain urrun ikusten ditugun gauza hauek. Baina elementu berezi batzuk ere bai. Ez du ahaztu behar, han zeudenak soldaduak zirela, eta denbora pasatzeko oso ohikoa izaten da soldaduak dauden tokian jokoan topatzea, bai erromatar soldaduekin, baina baita ere Erdi Aroan ere, hauek asko agertzen dira gazteluetan, dadoak, jokoan aritzeko. Baina bi elementu hauek bai dira bereziak eta egia esan ez genuen espero, inolaz, Irulegin olakorik topatuko genuenik. Bi elementu hauek marfilezkoak dira, bolizkoak dira. Elementu hau, seguraski da, zerbaiten, erlikiario baten edo, tapa gixako bat. Eta, azpian dagoen hau berriz, elementu hau, sokazko instrumentu baten, musika instrumentu baten,
zubia uste dut ala izena duela. Sokazko instrumentu baten marfilezko elementua. Beraz, lehen esan dizuet, ez zutela hain gaizki pasatzen hangoian, musika ere jotzen zuten. Eta hau bai, askoz ohikoagoa da elementu horiek behar bada leire bezalako monastegi batean topatzea, baina Irulegiko gaztelu xume hortan ere topatu genuen. Ez dakigu gertaera hori izan zen Irulegi egiaz berezia zelako, ez dugu uste. Gehiago iruditzen zaigu, indusketa gehiago egin ezkero beste tokietan ere topatzeko moduko elementuak izan daitezkela. Eta hauxe da, Irulegi desmotxatu edo baliogabetu aurretik, ze Irulegiko gaztelu hau ez zuten erasotu, baizik eta errege aginduz desegin zen, hau oso gauza, gazteluen desegite hau oso gauza arrunta da, Europan gaztelan egin zen, hemen Gipuzkoan ere bai, Dorretxeekin, Araban Bizkaian ere bai, garai hortan Erdiaroaren amaieran jada gaztelu hauek ez dute artilleriaren dako balio, eta noski noblezia ere kontrolatu nahi bat ere badago, estatua modernizatzeko nahi bat ere badago monarkiaren partetik, eta horregatik erabakitzen dute gaztelu hau nolabait defentsarako anulatzea. Horregatik topatzen dugu guk iaia osorik. Ez zutelako guztiz suntsitu, baizik eta soilik anulatu. Eta beraz, labur bilduz, epe luzeko begirada hontan ikusi dugu, ez? Nola pasatzen garen Irulegin lehen kronologia hortatik, hori izanen zen brontze erdialde bat, brontze garatu bat, Burdinaroko hainbat herrisketara, gero daukagun utxune bat, eta utxune hortan mendiak mendi izaten diardu, bertako abereekin, nekazaritzarako, eta bar, eta gero gaztelua sortzen duten, eta 500 urte ingurutz bizitzen den gaztelu hori, beste 500 urtez berriro ere ahanzturan erortzeko, arkeologoak eta historialariak iristen garen arte. Eta hauxe, kontatzeko nizuena, Irulegitik momentuz dakigunaren gaineko halako zirriborro bat. Aipatu ez dudala lana bakarrik egiten, inolaz ere, talde bat aipatu dut hasieran, baina bukaeran ere hala dagokit, ez. Hemen Euskal Herriko Unibertsitatea ere tartean da, Arantzadik zientzia elkartea dudarik gabe, ez, Josu kongi aipatu du, eta lekukoa Josu berare bada. Arangurengo udala biztan da, eta Nafarroko gobernuak ere zerbait laguntzen gaitu, ez. Beraz, ikerketa talde guzti honen izenean hitz egin dudala azpimarratu nahi nuen, ezertan amaitu aurretik, eta dudarik ez, esker mila uniz, gaur hemen nia hitzeagatik. Bueno, mila esker Matin. Hasieran aurreikusi, baina pikin bat luzeago jo du, baina ez sobera. Eta uste dut merezi izan duela, ezta? Azken aldian, hasieran ere esan dut, azken aldian famatu egin den aztarnategi bat da, baina uste dut komeni dela eta merezi duela benetan badaukan sakontasun osoan ezagutzea. Euskal Herrian aztarnategi gutxi izango ditugu halako okupazio sekuentzia luzearekin, hainbeste garai desberdinen inguruan hainbesteko informazio ematen digutenak, eta gainera ondo ikertzen ari zaretenak, eta gainera zuk bikain azaltzen duzunak, beraz, mila esker, berriro. Eta, uste dut, badugula hastia, baditugula minutu batzuk, norbaitek galderaren bat izan ezkero, esku altxatzeko, eta mikrofona horbilduko dizuegu. Aginteak esan nahi du estatua dagoela, nola baiteko egitura badagoela. Eta nik badakit horre ez paperik eta ez dela azaltu.
Baina zuek uste alduzu egitura nola baiteko estatu baten egitura egon zitekeela? Botere... Historialaria zera eta horregatik. Bai. Galdera ona da, eta egia da guain arte ez diatela holako galdera egin. Bistan da, estatu moderno batez daukagun kontzepzio hori inolaz ere ez. Ez zegoen estatu baskoi bat, ez zegoen bezala estatu zeltiberiar bat, ez zegoen bezala estatu iberiar bat. Botere egiturak dudari gabe bazirela, ez? Eta hor, egia da arkeologiatik zailtasunak ditugula, berriz ere afera ez materialak ikertzeko. Baina, boterea tarteka materializatzen da, errituak materializatzen diren bezala, hizkuntza bezalako gauza ez materialak materializatzen diren bezala, idazten direnean, ez? Eta beraz, zantzuak ikusi daitezke, botere harremanak bistan da ikusi daitezkela, da gaina nekropoliei eta begira, naiz eta baskoien eremuan ez dagoen nekropolirik, Ebro arroan agertzen diren aipatu ditudan errausketa zelaietan nabarmena da, lehen Burdinarotik bigarrenera desberdintasun sozialak nola areagotzen diren. Baina hortik esatera estatu bat egon zitekeenik, pixka bat askotxo esatea iruditzen zait. Egia da, oraindik zerkin alderaturik ere ez dugula, baina Ebro arroan eta gehiago ikertu diren eremuetan hiriari ematen zaio pisu politikoa. Hiriak funtzionatzen duela, inguruaren artikulatzaile gisa, eta hiria opidum deitu dudan horrek duela botere politikoa markatzen da horrek duela ezartzen. Gero hirien arteko ligak ere badaude, eta adibidez Zesarrek Akitanian aipatzen du horietako bat, ez? Askotan erromatarren etorrerak berak ere eragin dezake halako aldaketa batzuk eragin ditzazke, ez? Behar bada behaien artean burrukan ari ziren eta erromatarrak etorritakoan elkartzen dira, ligetan. Baina hori adibidez Akitaniarren kasuan ezaguna da, Akitaniarrak elkartzen dira eta matxinatzen dira, gainera ez behin, baina horrek ez du esan nahi Akitaniar estatu bat bazenik. Baskoien kasuan, are gehiago, ez? Ze erromatar iturrietatik dakigun gauza bakarra da, erromatarrak pasatzen direla baskoien lurraldetik, eta baskoiek badituztela hiri batzuk. Hortik aurrera, erromatarrek gutxi gehiago esaten digute. Beraz, ni baikorra naiz, ni itxaropentsu nago. Arkeologiak nolabait urte batzutara, ikerketak aurrera egiten duten heinean, erantzun ahal izango diela, askoz helduleku gehiagokin galdera mota horiei, ez? Baina une honetan, irulegi bera ezagututa eta gainera ikerketaren hasieran gaudenez, irulegitik ezagutzen dugun gutxiarekin bakarrik, erantzuteko galdera oraindik helduleku gutxikoak iruditzen zaizkit. Dena den diodan bezala, ez dut uste Burdinaroan estatuaren kontzepzioa dugun bezala horrelako zerbait existitu zitekenik. Anatzean. Eso. A ver, euskeraz. Gazteluaren txamponak denak Nafarroakoak ziren edo beste erresumetatik edo? Beste erresumetakoak ere agertzen dira, bada Portugalko bat, Frantziarrak ere bai. Ez dira asko,
Gehienak egia da Nafarra direla, gaztelakoren bat ere bai, baina hori gauza ohikoa da, olako gaztelu batean toki batekoak eta bestekoak topatzea. Bueno, arabiarrak baziren... Ez, olakorik, Olakorik ez. Bada historialariren bat, 10. mendeko Al-Andalusen gatazketan eta Irulegi aipatu izan duena, baina egia da arkeologikoki ez dugula horrelakorik topatu. Ez dugu arkeologikoki burdinaroak salbu, ez dugu arkeologikoki Goi Erdiaroko inongo materialik topatu ez. Eta bai badela gerriko brotxe bat Comisión de Monumentos de Navarrak bere momentuan Irulegin topatu omen zuena, eta hori Nafarroko gordailuan dago, eta argitaratuta, gaina uste dut Javier Armendarizek beak argitaratu zuela ere tesian. Hori izan daiteke behar bada elementu bakarra, baina ez zait iruditzen erreferentzia hori ongi dagoenik. Ze gazteluaren erdia baino gehiago, puskaz gehiago industu dugu, eta behar bada etzen mantenduko, baina ez dugu inolako Goi Erdiaroko inolako elementurik topatu. Beraz, karbono 14 agertzen diren txamponak, agertzen zezkigun material guztiak, guzti hori dena gurutzatuta, ez gara usartzen 11. mendearen amaiera baino lehenago kokatzen Irulegiko aztarnategia. Egon Nafarroan dudarik gabe badirela, eta Iruñerrian bertan ere dudarik gabe badira, baina Irulegikoa badirudi Erdiaro beteko gaztelua dela eta hor izan zuela bere sorrera. Usten badidete, beste galdera bat. Errotei buruz, Burniaroko errotei buruz, aurkitu dituzu erderaz egin dezaket eta gero euskeraz erantzun ondo ulertuko dut eta hobe izango da besteentzat, baina habéis encontrado molinos de mano en los diferentes edificios o ese que nos has mostrado es la única evidencia y si habéis encontrado en diferente fase o es en la fase final. Batez ere amaierako azken fase hortan topatu ditugu. Ze batez ere hori da industu duguna, ez? Baina topatu ditugu etxe bakoitzean batzutan bat baino gehiago. Adibidez Eskuaren etxean, uste dut buruz ari naiz, baina 3-4 topatu ditugu, ez denak zirkularrak, Baina, barkiforme deitzen zaio gazteleraz, itxasontzi gitxako hoiek, metate itxura duten hoiek ere badira. Eta gero topatu ditugu ere ez soilik errotak, baizik eta errotan xehatzeko erabilitako beste harri leunduak ere bai, eta horiek ere bai gehiago, eta ez soilik azken maila hontan, baizik eta maila zaharragokoetan ere bai. Barkiformeak, ez? Hori da, bai. Eta ez da, bai, behar bada espero zitekeen eraikuntza batean konzentratzea, produkzioak, horrek erakutsiko liguke, produkzioa soilik toki batean biltzen zela, eta beraz, produkzio behar bada kontrolatu bat edo komunal bat, bitako gauza bat izan zitekela, Erdi Aroan gertatzen den bezala, baina ez kasu hontan ez. Kasu hontan ikusten da, etxe bakoitzak badituela bere baliabideak eta badituela bere errotak eta bat baino gehiago gainera. Bai, hildo horretatik aldapan dago, mendia dago aldapan eta guzti hori, eta eraikuntza religiosoak non egoten ziren? Goikaldean, bekaldean, harresi barruan, harresi kanpoan, gazteluaren azpikaldean monumental eraikuntza bat aurkitu dezakegu edo horrelakoak ez zeuden baskoen epe horietan.
Ba hori ere galdera ona da, oso galdera ona da. Zeltiar munduari begiratzen badiogu, Pirineoz harago, Akitanian, hain justu eneko hiriartek induzten du, Lapegiusa deitzen den santutegi zeltiarra. Eta hori santutegi bada, hiri habitat batetik, bizileku batetik gertu dago, baina ez dago bizilekuan bertan. Eta noski horiek, santutegi mota horiek, egungo Frantzian topatzen dira, baina ez dira Iberiar penintsulara sartzen. Iberiar penintsulan badaude zenbait herrisketan edo aurre hiri deituko genieken horietan, badaude eraikuntza bereziak lotu izan direnak erlijioarekin edo gisa-hontako alorrekin, baina egia da ere Ebro arroan induztu direnetan ez dela horrelakorik topatu eta badirudienez, seguraski baskoiei dagokienez behintzat eta gerora latin tartean agertzen diren teonimoei begiratzen badiogu, beraien jainko-jainkosak lotuago zeudela natur baliabideekin, behar bada ur eremuekin, iturburuekin, ibaiekin, mendiekin, holako elementuekin lotuago zeudela, baina tira, ez dugu baztertzen ere, noski nahiko genuke santutegi gixako zerbait topatzea. Ikusten dugu, aurraren ehorzketagatik, beragatik, etxeak baduela zentzu erlijioso bat, baduela zentzu sakratu bat, nahiz eta pertsonala izan. Baina hortik haratago, momentuz behintzat ez daukagu gehiago esaterik. Nahiko genuke. Bai, hemen. Bueno, oso modan jartzen ari da, zuek erakusten ari zeraten lan hau arkeologia eta ikaragarri gustatzen zaigu, dana, holako konferentzietara gustora etortzen geha. Eta galdera bat egin nizun gai hortaz. A ber, Iruña Beleiakoa, zure iritzia jakin nahi nukenei, zu jakingo duzu, nola erantzun, hori ze iruditzen zaizu, hor zerbait egon da gaizki egina, edo politika dago, edo erlijioa dago, edo baizatik hori Elizak zerbait esanik izan, ez dakit. Baina pena da, horoko gauzak aurkitu eta bat izatea, ez dakit, falsifikatua. Eskerrik asko. Bueno, hitzaldi batean askok pentsatu igual ingo zuten, baina galdera hau indiaten lehendabiziko aldia da. Seguraski pentsatu bate baino gehiago egingo zuen, bota aurretik, baina egia da lehendabiziko aldia izan dela, eta beraz, eskerrik asko, ausartia ere, bai. Ba, galdera zaila da, hori erantzuteko. Ikuspuntu pertsonaletiken, nik induztu ez deten aztarnategi baten ingurun hitz egiteak reparo handia emateit. Are gehiago, kontu neukita tartean epaiketa bate ondala, eta tartean gaina resoluzio bate bai, eta epai bate ondala. Pertsonalki, bai hausartzen naiz esatea, erakutsi digula nola lanin bardan. Eta saiatu gehala, alik eta alik eta estriktoen lan egiten. Guk behintzat gure ardura hori arkeologo bezala presente eukitzen. Ze arkeologiak zerbait baldin badauka,
da suntsitzailea dela. Hau askotan ahaztuz egun gauza bada, baina guri karrerako lehendabiziko urtetik azpimarratzen ziguten gauz bada, zerbait industeko, zerbait eskabatzeko aukera bakarra dago. Behin egongo aukera hori. Eta behin industuta geho, ja ezin da berriz horrea iritsi. Ez da disiplina zientifiko historiari eta arkeologiari horreatik ditzen zaio, ez talako esperimentala. Ez da, arkeologia esperimental gisa egiten dituzten zenbait gauza, ez? Baina, indusketa beha ez da esperimentala, behin indaiteken gauza bada, eta hortik gelditzen dena da erregistroa. Hortik gelditzen dena da argazkiak, hortik gelditzen da txostena, hortik gelditzen da nun atea dia elementu bakoitza, zer dia elementu bakoitza, argazki, bideo, guzti hori dena ateatzen da hortik, ez? Eta guk horri garrantzi berezia eman nahi izan diogu gure lanean, gauzak ondo nahiaz. Hoixe da nire partetik erantzun dezaketena. Bai, nik bigarren galdera bat egiteko aukera daukat. Eske, harritu iten naiz, hain gauza zientifikoa izanik, Iruña bereia, hau ez dela eze, zergatik judizializatu zuten arazoa, eta ez erabaki zientifikoen artean, erabaki zezatela, gaur gainea badirudi badaudela medioak jakiteko zehaztasun handiarekin, da bide horri heldu partez, judiziera ezatu, nolabaiteko juizio batzuk egin, da ez dakit hor, ez dago batere garbi, bale. Egin behar zana zen, zientziaren babesean gauza erabaki. Nari makina aukera ematen balin badidazu. Bai. Makinek hitz klabe bat erabili du eta da erregistroa. Izan ere, arkeologia disiplina zientifiko bat da, zuk esan duzu, eta disiplina zientifiko guztiek bezala badauka bere metodoa. Bai? Eta makinek oso ondo esan duen bezala, metodo arkeologikoaren berezitasuna da indusketa destruktiboa dela. Hau da, aztertzen dugun errealitate materiala erregistratuta gelditu ezean desagertu suntsitu egiten dela. Eta zentzu horretan, makinek bere aurkezpenean azaldu ditu hainbat elementu, azaldu ditu hainbat material, eta tartean azaldu ditu Arangureneko brontzeak, eta iruditzen zaitu oso adibide argigarria dela, ikusteko nola arkeologian indusketatik ateratzen ditugun materialak baino gehiago garrantzitsua den material horien testu ingurua. Arkeologian hitz klabea da. Zein da materialen testu ingurua. Zer daukate inguruan, zer zaukaten azpian, zer zaukaten gainean, nolako harremana daukate material desberdinek beraien artean, zer dago zeren gainean, zer dago zeren azpian, ze ordenean depositatu dira, horren arabera guk berreraikitzen aldugulako horien historia. Zuk zauk esan duzu, Arangureneko brontzeak badirudi epigrafia, badirudi testu baten aztarnak dituela, baina ez dakigu nondik etorri den, ez dakigu zer zeukan inguruan, zer zeukan gainean, zer zeukan azpian. Pieza bera badaukagu, baina pieza horren testu ingurua falta zaigu. Eta beraz, pieza horrek modu isolatuan ematen aldigun informazio oso mugatua da. Horregatik da garrantzitsua, makinek aipatu den erregistro hori. Eta alde horretatik metodo arkeologikoak berezik izaindu behar duen kontua da, guk piezak berreskuratzen ditugunean aztarnategietan, suntsitzen ari garen testu inguru hori ondo erregistratzea eta etorkizunean kontsultagai izatea. Ze behin suntsituta, piezak bakarrik ez digulako informaziorik ematen, ez digulako aski informaziorik ematen. Zentzu hortan gaina, Josu, aria tirako diot, badago galdera bat gaur egin ez diatena. Eta da, Irulegiko aztarnategia suntsitu zuten, eraso baten ondorioz, erasori gerra sertoriarretan gertatu zen, hor jarri izkitzuet, Mario eta Sila eta Sertorio eta Pompeio, eta Irulegiko hauek zeinen alde, zeinen kontra, nola gertatu zen hori, ez? Hauek, neutral ikuste dugu ez, neutralak
behintzat etziala gertatu, ze suntxiketa bat behintzat pairatu zuten. Tartean zeuden nunbait. Baina inork ez dit galdetu gaur zeinekin zeuden. Sertoriokin o Pompeiokin. Eta behitu, zure aria itiraka erakutsi ditut bi abaia jaurtigai Sertorioren propagandakin. Eta hor aipatu izuet pixkat gainetik. Ez dakigu, Aranguren gobrontzearekin batea, Zaragozan agertutako hiek dialako, ez dakigu zehazki nun atea zituzten. Eta beraz ez dakigu edo kanpotik barrura bota zituzten, edo barrutik kanpora bota zituzten. Eta bi elementu horiek, balore ekonomiko bat ere ez duten bi elementu horiek, guk testu inguruan topatu ezkero, jakingo genuke, Irulegiko jende hauek, baskoi hauek, zeinen alde, o zeinen kontra, o zeinen erasoa jasan zuten, o zeinen gandik defenditu ziren. Bituze galdera historiko polita, behaientzako tragedia handi bat, Baina, bituze erantzun emango liguken, olako elementu simple bat, bere tokin topatzeak. Eta zentzortan, erabat... Alizpiezak bere horretan, testuingururik gabe, ez digu informaziorik ematen. Adibide politia, bai. Hoi da. Bai. Ederki, ez dakit egiten dut alderaketa bat, eta behar galdera baino, bai, galdera izango da, baina iritzi bat plazaratu azaldu nahi dut, Iruña Beleiako aztarnategian azaldutakoak bere garaian duela 15 urte, ez dakit, dana lajarraitu egin dut. Eta gero talde batean ere bertaratu eta ikusi. Ja, Gil hori bialita zegoen garaian, ja ondorenen. Egon ginen emakume nola du izena, Ainoa, bueno, hor bialita dagoena taldetik, baina bera haitu zidaigun erakusten aztarnategia eta beraiek egon ziren arteko azalpenak eta indosketa erak eta bar. Hoi aipatzen dut, galdetzeko oaina galdera izango da. Nafarroan agertu dela eta Irulegin agertu dela eta zorte bat izan alda. Nafarroan egin dira jabe, Nafarroan agertu da, Baskoien, ez dakizte, Pompeioren garaian, Iruña sortzaile izan otezen Pompeio, dana ala. Baina, eaen, Baskongadatan, ze gertatu da? Ze zapuzkeria dago hor Iruña Beleian? Hor, zehitxun hasi ziren kontrakoak, aurkariak, eta hori ez zala zeak, gezurreta, erabat, itxusi, eta petral, ez dakit. Galdera ez dut egin oraindik. Azaldu egin den nire iritzia. Irulegin, Nafarroan agertu izana, zortea izan alda, hori izan balitz, Baskongadetan aurrera jungote zitekeen guztioi dana, diru laguntzak eta bar, edo berriz ere zehatzea joko zuten. Itzaltzea, edo izkutatzea, edo ukatzea. Nik Iruña Beleian ukapena ikusten dut, ukatzen nahi dira zerbait, ez? Nire iritziz. Eta Irulegin berriz, gauza aurrera dijoa, poliki, diru laguntzak, ez dakit, beste era batera. Eta ez daude horren urruti, garai batean, Iruña Beleia eta Irulegi ingurumuru berdintsuan zeuden, gaur ere bai, baina historikoki egongo zan harremana, egongo zan zeikusi, ziur asko. Ez dakit, galdera egin dedan edo behar bat, erantzuteko modun ere ez da erresa izango. Osea, pentsatzen dut zuretzako ere beste eremu batean sartzea arriskutsua da, esaten da bezala. Iruña Beleian gertatu gana. Bai, era bat, baina ez horregatik bakarrik, da norbeak industu duen aztarnategia, norbeak baino hobeki ez dulako ezagutzen inork, ez da orduan
beste eozeinek induztu duen aztarnategiaz hitz egitea han lanean egondan jendean gainetik, bueno, eozein aztarnategi dela ere reparoa mateit, bai? Eta gero, bueno, pixka bat aurreko erantzunaren hildo beretik, oengo hau ere bai. Bakarrik gauza bat, nahi duena ulertuko duela. Irulegiko eskua agertu zenean, nik uste dut askok belarriak tente jarri genuen txakurra bezala, baina gero irakurtzerakoan ikusi dezakegu lan ona egin dela eta no se le puede poner un pero. O sea, ondo investigado. Ikertuta dago eta horregatik eskerrak eman behar diozen dizuegu oso ondo lan egin duzuela eta zalantzak ez daukagu. Ez dakigu zer dago han idatzita, baina arkeologia ondo egina dago eta badakigu esku hori idatzita eta en esa época zegoela. Eta eskertzen dizugu horrela. Hizketan ezinan bezala hotzikarak eukitut, Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, bai, egitan. Eta, bai, benetan. Saiatze gehalako, lanen, alik eta hobekien lanen saiatzen gehalako. Eta, bai, ardura hori sentitzen gendulako, eskua agertuko zala pentsatu gabe ere, saiatzen ginelako gure lana alik eta hobekien iten. Eta holako elementuak egon da, are gehiago saiatuko gehalako, ez? Baina, lehen Josukin aipatzen genuen ardura horren jakitun izan geha, eta saiatzen geha, alik eta erregistro beren aramaten, eta noski beti dago zer hobetua, hemendik urte batzutara seguraski nire lanei atzera begiratuta, izango naiz gai akats bat baino gehiago bateatzeko, baina, hori da, ere bai ikasteko bidea. Eta bestalde esan nahi nuken beste gauz bada, zure eskertza luzatu nahi diotela taldeari ere bai, nahi indiazu, baina ni ez nago bakarrik. Hemen nago gaur hitz egiten, Josu hemen egoteare gauza politia da, baina ez nago bakarrik, eta aitzen banaute ere, hor talde handi bat dago, bolondrez lan handia da, beste zenbait profesionalek beraienetik eta ikerlarik beraien alorretik landu dutelako posible izan da hau, baina eskertza hori batez ere arkeologiaren arlora zijoanez, gustora hartuko dizut bai. Eta espero dugu hurrengo urtetan ere segitzea, bide berean. Besterik gabe, uste dut momentu polita dela hemen usteko, eta berriro ere eskerrak ematen bukatu nahiko nuke, bai Miguel Aranburu elkartearen izenean, Koldo Mitxelenari, bertan gurekin lanean pazientzia handiz aritu zareten kideoi, eta berriro ere bertaratu zareten guztioi, eta streaming bidez ere hitzaldia jarraitu dutenei, hurrengoan ikusiko dugu elkar. Bai?